Eurtengo akabuko osoko bilkura, gai ordenamen dano deku, dauz 7 puntu, lau kontu emoti ede, eta gerotik aparte mozino bi. Bueno, engu betiko lez, da hasiera mongotzagu. 2006ko azaroaren 30 izandako batzarrari dagokionak eta onartzea. Betiko moduen, inok baduko ezer aldaketarik proposatzeko. Bueno, inok ez baduko ezer esateko, hau batez onartzen da akta. Bigarrenetik, 5. Kontu motekoak dira, Haziendako batzordetik pasau dira gaiak, eta ez dakit komentariorik egiteko dauen edo ez. Bai, bueno, 2., 3., 4. eta 5. puntuek kreditu aldaketen barri emoti edie, ogasun batzordien pasedan eguestenien komente gendu zen, eta oin, danok jakin deizuen esangotzuet ze partidetatik, zeintzuetara aldatzen dan kreditue. Lehenengo espedientien, gitxitxuten dan partidie da, otros trabajos exteriores medio ambiente, eta handitzen dana, transferencias medio ambiente mugikortasuna. Beraz, inguru giroko partida batetik, inguru giroko beste partida batera eitzen da kreditu aldaketie. Aldatzen dan kantidadie, 1.005 euro da. 2. espedientien, gitxitxuten dan partidie, gastos diversos, bienestar sozial, eta handitzen direnak, ekintzak drogomenpekotasuna eta ekintzak berdintasuna, guztire 651 euroko aldaketie. 3. espedientien, subvenciones Diputación Foral de Bizkaia Oficina de Turismo, gitxitzen da, actividades turismo handitzeko 3.598 eurotan. Eta 4. espedientien, jaizietako partida biren arteko kreditu aldaketa itzen da, ekintzak Euskal Jaia partidatik, diru laguntzak Euskal Jaia partidara 253,16 euro pasetan die. Bueno, 6. puntura pasakoa da, orduen? Bai. 6. puntua, Gernika-Lumoko udal plangintzako aholku kontseiluaren erreglamenduaren hasierako onarpena, hala badagokio. Proposamenak dino, Gernika-Lumoko udal plangintzako aholku kontseiluaren erreglamendu hasieran onartzaren aldeko obrak hirigintza eta etxebizitza arloko zinegotzi arduradunaren proposamena ikusitza eta tokiko oinarrizko legediak agintzen duena betetzearren, osoko bilkurari ondorengo erabakia proposatzen zaio. Gernika-Lumoko udal plangintzako aholku kontseiluaren erreglamendua hasiera baten onestea, honekin batera doan bat zenbakidun erazkineko testu arratzoilearen arabera. 2. Toki araubidearen oinarriak arautzen dituen legearen 59. artikulua jarraituz, espedientea jendaurrean ikusgai jartzea 30 eguneko epean, udaletxeko ediktu tabloien eta Bizkaiko aldizkari ofizialen iragarkiak argitaratuz, interesatuek ikusteko aukera izan dezaten eta egoki deritzen erreklamazioak aurkeztekoa. Ordenantza behin betiko onetsita dagoela ulertuko delarik, aipatutako epean erreklamaziorik aurkeztu ezean, goian aipatutako legea araudiaren 59. artikulak ezartzen duen arabera. Hori da proposamena. Bueno, dakizue moduen, momentu honetan hasten gauz plan orokorraren errebizio prozesu egaz, eta errebizio prozesu honen barruen kontempletan den figura barri hau da udal plangintzarako aholku kontseilua. Udal kontseilu honen sedie da
parte hartze prozesu bat bermatzie planan errebizio honetan. Ez da parte hartze prozesuen hankabakarra, gero errebizio prozesu honek badekolako beste pribaueri edo banakakoari zuzendutako parte hartze prozesu bat. Plana errebizatzen doan nala. Hau hasiera baten, gure proposamena aurkeztu zen hirigintzako batzorde baten, ez dakit irailen edo urrilen izen zen, ordurik ona aukidogu aukerie pare bat ediru bider testu oneri buruz oposizioan aportazioak eta gure aportazioak, eta testu adostu hau bat ekarteko aukeri izan dugu osoko bilkura honetara, hasierako onarpen honetarako. Jon, ez dakit horti badekozu proposatzen den eraketa definitiboa? Irakurri osuz, mesedez? Bai, 6. kapituluan dino, plangintzako aholku kontseiluak honako kide hauek izango dituela. Berdintasun legeak parekidetasunari buruz ezarritako irizpideak aintzat hartuta alden neurrian. Mahaiburua udaleko alkatea, edo zinegotzi baten esku utzi dezake. Idazkaria, hirigintza alorrean eskarmentua duen teknikari bat, hitz egiteko eskubide izan arren botorik ezin duena eman. Udaleko idazkari nagusiak ordezkatu dezake. Batzordekideak dira auzo elkarteak ordezkatzen dituen pertsona bat, elkarte ekologistak ingurumenekoak ordezkatzen dituen pertsona bat, emakumen elkarteak ordezkatzen dituen pertsona bat, merkatarien eta enpresaguruen elkarteak ordezkatzen dituen pertsona bat, ezin duen elkarteak ordezkatzen duena, nagusien elkarteak ordezkatzen dituen pertsona bat, gazte elkartetako pertsona bat, kultura elkarteak ordezkatzen dituen pertsona bat, kirol elkarteak, Gernika Lumoko hezkuntza arloa eta eskola agenda 21 ordezkatzen dituena, pertsona bat, eta udaleko hirigintza informazio batzordeko kideak. Gero, udal hauteskundetara aurkeztu baina ordezkaritzarik lortu ez duten alderdi politiko bakoitzeko ordezkari bat, eta gero borondatez lan egin, aisialdi elkarteak edo eta etorkinen eskubideen alde lan egiten duten elkarteak ordezkatzen dituen pertsona bat, mugikortasuna hobetzea helburu duten elkartetako pertsona bat. Eta teknikariak, ongo dira, behitze egin dezakete, baina ezin dute botorik eman. Hirigintza ardura duen saileko goi teknikaria. Hori dira, partaide. Saiatu gara gitxienez, herriko agente eragile guztien ordezkaritza eukitzen konseilu honetan, eta, ezer gitxi esateko. Gernikan egongo dan konseilu aholkulari, lehenengo konseilu aholkulari izango da, eta, ikusiko berzelan doan martxa horrerantz. Bai, aipatzeko apur bat, aholku kontseiluen lanketi hasi gendun zuk esan moduen batzorde baten, hasikerako dokumento bategaz, eta horreri bakarpen batzuk eitzeko tartie zabaldu jakun, eta hasikeratik argi ikusi genduna zan kontseiluenek alik eta parte hartze anitzena bilatu behar da, bela, azkenen herrizentzako estrategikoa dan plan bat onartzeragoaz, eta uste dugu, adostasun batera heltzeko edo danan mesedetan jokatzeko, garrantzitsu esala, olako kontseilu bat, olako marko bat sortzie. Bai ikusten duguna, azkenean marko hori sortuta gero, zilegitasun edo eskumena edo guk geuk emon bitzagula gero, osatzegaz batera. Gizea, hori lanketa bat indugula, batu garela hori, eta 3-4 bider, edo 2 edo ez da izan bat izan dien. Eta guk ikusten genduzen ekarpen batzuk bai onartu diela, adibidez aktak eta dokumentazioa 2 eguneko epien emon bierrien margen gehiago gazemotie, kontutan eukine, hor parte hartuko den jentiek ez dela honetara dedikeko edo.
bai bezbe bai parte hartzaien hartzen etorkinen aldela nahitzen da ben taldiek eta mugikortasune hobetzi helburu dekien taldiek sartzie, da bueno, hori oso positibo baloretan dugu. Alan dabe, egize da naiz eta proposamenak aztertzeko batu garen, azkenengo dokumento honetan gauza batzuk zeba onartu dien eta zeba ez, hori ez dugula landu. Azkenengo momentuen baia proposamen hau maiganera ekarri jakun eta boskatu aurretik gauza batzuk jakin gureko genkez zeba ez dien onartu edo zeba ez dien ikusten edo aukerarik dauen ondino edo nadalakoa. Alde batetik, parte hartzaien artien lehen esan moduen etorkinen alde lan eitzen bien elkartek proposatu gendu zen, mugikortasune hobetzeko helburu dekien taldiek, gazte elkartiek, sindikatuek, herria bidiek, horrek irurek ez die onartu. Gero bai oso garrantzitsu ikusten genduna, eta zugazen nahikotan komente dut, auzo danak ordezkatzen da zen pertsona baten figurie guk uste dugu ez dela reala. Azkenien auzo bakoitzak berezitasun bateko eta lurgorrikoak nekez jakingo deu, errenterikoak ze bierri zen edo deko zen. Beste alde batetik, kirol eta kultur elkartie jakin herri honetan dauen aniztasune eta dauen kirol eta kultur elkarte kantidadie eta deken mugimendue kontutan eukine, bai proposatzen gendun gitzienez, atal bi hortatik bi pertsona egotie, badibez kiroletan komentetan gendun, igual zera liga profesionaletan jolasten da benak eta ez, edo fitxa kopuru batetik gora dekien talien arteko ordezkari bat eta beste bat beste maila batzutan edo mogitzen dienakaz, eta bar. Eta bebai ondarien kontserbazioa arduratzen diren taldiek uste dugu olako plan baten zer esan handize dekiela. Hori da, bat uste duguna onartu biharko litzetekela benetan kontseilu honek funtzionetako. Beste bat, berdintasun irizpideak beteko dira, alden neurrian. Hori komente dugu batzordietan, nik uste dut koletilla horrek emoten da bena dela, betetan espadi ezer ez gertatzeko, ez dakit, emoten dugu burue zuritzeko esaldi bat baino ez dela. Alde batetik berdintasun irizpideak beteko dira, baina alden neurrian horrek aurreko esaldize deusestatu eitzen deu. Hori bai komente gendun, algendulaen berba berdintasun teknikari bateko gu dalonetan, beragaz komente, ze formula egon aldien hori betetako eta bar. Beste alde batetik, batzordekidiek izendatzerako, batzordekideko kidiek izendatzerako orduen, alkateak aholku kontseiluko kideak izendatuko ditu aurreko artikuloko erakunde bakoitzak egindako proposamenei jarraituz. Hor arte ondo. Bigarrena, elkartek pertsona baino gehiago proposatuko balute, batzordekide berdinerako, alkateak hartuko du erabakia. Hori, bebai, komenten aben zugaz, eta iruditzeate zabaltzen da bena bidie, elkartiek aukeratutako pertsona bat bi herrien, udal gobernuek gure daben pertsonak sartzeko. Horbe formula batzuk maiganien jarri gendu zen, uste dut nahiko egingarri sexiela, edo benetan hori aukerak zabaltzen bizela beste modu batera hitzeko, eta gero azkenik bebai komente genduen gutxieneko batzordiek finkatzie oso beharrezkoa ikusten gendula. Eta lehen aipatu duten arrazoia gaitzik uste dugu benetan, Marko neri legez enbierdan zozer da, hau barik plan generala hitzen ezin geinke hasi, baina guk uste dugu hori baino ara udoan zozer izen bierdala, benetan parte hartzien sinesten badugu eta uste badugu lan hau danon ertien egin bierdugula, tresnak alik eta egokizenak jarri bierdie maiganien eta uste dugu gitzieneko bat finkatzie, batzordekide horre jakitzeko zenbatero batuko garen gitzienez, bestela, terreza da, bi batzorde deitzen die, edo bi aholku kontseilu deitzen die prozesu guzti honetan, eta horrek ez deu ezer bermatzen, edo fasien araberako gutxiengo batzu kalendarizo bat edo zehaztie bebai maiganien jarri zan. Eta naiz eta hori beste gauza batzuk bestien onartu, ulertzen dugu adostasun batera heltzeko gauza batzuk bidien geratzen diela, ez da arazorik, baina bai uste dugu horrek oso garrantzitsuak diela benetan batzorde honek beran funtzioa beteko badeu. Azkenetik hasiko naz, batzorde honen asambleak edo batzarran maiztasune, nik uste dut planan beran garapenak markeko dabela.
hor ez da gango arrazorik, eta bengo diez batzorde honek, nik uste duten behar da bela, fase guztietan, bai hasierako dokumentoak aprobatzen aurretik, eta bai alegazioak aurkeztu hostien enbiarko da bela. Ez dakit, hori hemen isladatzi ez dakit joan erreza bada. Nik uste dut hori egunekoak esango eskule. Gero, beste zenbakizen ordezkarizen zenbakizen diferentzia edo esadostasun hori, bai, azikera batetik euki genduen, egize da, berba ingendule, baina, gure proposamena, uste dugu, elkartiek eurepe, euren arteko ariketa baten behar da bela, eta organa honetara ekarten dien erabakizek, ez dakit kolegiagoak esan edo bentzet euren artien adostunekoak ekarri behar da bezala. Orduen, bat etorri edo bi etorri, erabakizen ikustu bardina izan behar da bela, orduen, ez dakit zaitik, ez dakit, erantzuten dugun edo ez. Beste bi galdera gintaz. Berdintasunena eta batzordeki izendatzeko prozeduran. Hombre, berdintasunena, hori sarri komenta dugu bizon artien bebai, guk alegine ingo dugu, eta holan jarri dugu, ezin dugune da talde baten ordezkarize kondizionau edo emakumezkoa edo gizona izeteko batzorde honen kopuru orokorraren arabera. Nik uste dut, bai aldogulain eta inbierko genkela, ez da gauza barri bat, diskriminazioan positiba ditzeiako, eta azkenean guk bai bermatu biharko genke, batzorde hori horrek irizpideek betetako, elkartieri edo ordezkarizeri baldintza jarri behar baiak ez, nik uste dut guztiz zilegi beharrezko eta gure lana dala itxi. Baina, bueno, uste bari. Bueno, orduen, bosketara pasauko gara. Proposamen honen aldekoak, kontrakoak, galderetxu, dekot, kontrako botonek zesan gure deu, zuek, ez dakit, konseilu honen garapenien edo reglamentu honen zabalkuntza honetan ez dozila doz, edo ez dozula parte hartuko, edo eragin badeko amendik aurrerantzien, nahi do jakin? Esan gure deu, guk uste dugula benetan beran lana bermatzeko beste modu batera enbierko zela, beraz, hau ez da guk egoki ikusten dugun araudize, horrek ez gure esan parte hartuko ez dugunik, plana uste dute oso gai garrantzitsu dela herrizentzat eta gu horrengo gara lehenengo lerroan bierdanerako. Eta, bueno, nahiz eta kontra boskatu eskertzen dela bebai, dokumentazioa denporazkoan eukidogu maiganien, benetan bilerak egin die uste dugu bierzan tratamentu emonjako lanketari begire, baina, bueno, eskauza doz onartzen den horregaz. Baina, por supuesto, aurrera begire parte hartuko dugula honetan, eta kontseilu hau bierrezko ikusten dugu. Bueno, Monsiño Bidaoz, bozera maien bileran ikusi direnak, EH Bildu udal taldeak gure segurtasun eredu propio baten honorabidean Espainiako indar polizialen erretiratzea galde egiteko mozinoa alde batetik, eta Sare Gernikak egiten duen proposamena. Badakizue, gai zerrendatik kanpo dauzen mozinoak eta proposamenak eta eztabaidatu ahal izateko bozkatu egin behar izaten dela, eta orduen kasu honetan bozketa egin behar da, mozinoak tratatzeko. Orduen, mozino honen alde dauzenak eztabaidatzeko hau batez.
Bueno, EH Bilduk aurkeztutako mozioa. Bai. Gure segurtasun eredu propio baten norabidean, Espainiako indar poliziaren erretiratzea galdegiteko mozioa. Euskal Herria, Europako polizia eta indar armatu ratiorik altuena duen herria da. Kalkuluen arabera lurralde osoan 23.000 efektibo daude, 3 milioi biztanle duen eremu batean. Europako erakundeek aholkatzen duten estatistikoen arabera 6.000 polizia efektibo izan beharko luke. Honek, gainera, kostu ekonomiko izugarria du. 1.500 milioi euro ingurukoa urteko, zuzenean edo kupo moduan euskaldunok ordaintzen duguna. Bertako polizia indarrez gain, estatuetako indar armatu eta polizialen presentzia izugarria da. Hamarka luzeetan bizi izan dugun gatazka armatuaren baitan, Espainiar zein Frantziar indar armatuak herri honetan izan duten presentzia biderkatu eginda. 5 urte luze badira, aieteko adirespenaren baitan gatazka armatua herri honetatik desagertu zenetik. Hala ere, Espainiar zein Frantziar indarren presentziak bere horretan jarraitzen du. Inolako logikarik gabe burutzen dituzten funtzioak bikoiztea ez gainera, egunerokoak diran oraindik herritarren eskubideak justifikaziorik gabe murrizten zaizkien oinarrizko eskubideak, errepideetako kontrolak, identifikazioak, jasarpenak burutuz. Euskal Herritarron gehiengoak iraganeko horri hori gainditu nahi duen honetan, desmilitarizazioaren eremuan urratsak emateko garaia iritsi da. Euskal eragile eta instituzioek bat egin behar dute beren jardun politiko eta instituzionalarekin norabide horretan. Modu mailakatuan Euskal Herritik estatuko segurtasun indarren erretiratzea beharrezkoa ikusten dugu. Era berean, herritarren babes eta zerbitzu lanak euskal poliziek betetzea da eman beharreko urratsaren beste atala. Atalka egin beharreko bide horretan, estatuko segurtasun indarren kopuru eta funtzioa gaur egun indarrean dagoen legedira egokituko da. Iraganean geratu diren egoerak ezin dira aitzakia izan, gaur egun gure herrian dagoen indar armatuen dentsitatea mantentzeko. Gaur egunean indarrean dagoen legeriaren arabera eta modu progresiboan Ertzaintzak eta Nafarroako foruzaingoak beren gain hartuko dituzte herritarren babes eta zerbitzu lanak, dagokien mailan herri bakoitzeko udaltzainekin batera. Hau guztia kontutan izanek, Gernikako EH Bilduk honako ebazpen proposamen aurkezten dio osoko udal batzarrari, bertan eztabaidatua eta onartua izan dadin. Lehenengo, udal honek Espainiako Polizia Nazional, Guardia Zibil eta Espainiako Armadaren errepliegue osoa aldarrikatzen du. Bigarren, udal honek indarrean dagoen ordenamendu juridikoan ezarritakoaren arabera eta Eusko Legebiltzarrak gehiengoz onartutako 111/2013 legez besteko proposamenarekin bat eginik, Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailari eskatzen dio EAeko lurraldean egin beharreko errepliegue plangintza burutu dezan eta Legebiltzarrean aurkezteko bertan eztabaidatu eta onartu dadin. Hirugarren, udal honek Jaurlaritza eta Espainiako Gobernuko barne ministroa biltzen dituen segurtasun batzordean Legebiltzarrak onartutako plan hori gauzatzearen beharra aldarrikatzen du. Laugarren, udal honek hartutako erabaki honen berri emango die herritarrei, Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailari, Espainiako barne eta defentsa ministerioi eta Espainiako Gobernuaren presidenteari. Euskal Herrian 2016ko abenduaren 21. Bueno, bozketa, mozio honen aldekoak, aho batez onartzen da. Bigarren mozioa. Sare Gernikak egin dozkun eskaera ikusita, udalbatza hau betetzen dugun alderdi politiko guztiok mozio hau aurkezten dugu.
Gernika-Lumoko udalak 2016ko uztailean onartutako mozioaren bidez Nazio Batuek onetsitako presoak tratatzeko oinarrizko Mandela arauakaz bat egin eban. Bertan, euskal presoei Mandela arauak aplikatzea eskatzen dugu. Besteak beste, gaixo dagozan presoek tratu duin bat jasotea, isolamenduaren erabilera sistematikoa arbuiatzea eta familiagaz harremana mantentzeko eskubidarekin aritik dispertsinoa amaitzea. Egoerak bardin eta zenbait kasutan okerragoa jarraitzen dauela eta Gernika-Lumoko udalbatzak honek erabaki dau. Mandela arauei eta Europako giza eskubideen auzitegiari jarraituz euskal presoen eskubideen urraketa salatzea. Dispertsinoa amaitzeko eskatuz, isolamenduak amaitzeko eskatuz, larriki gaixorik dagozan presoen kaleratzea eskatuz, eta kondenaren 3 laurden beteta daukien presoen askatasuna eskatuz. Eta bigarrena, datorren abenduaren 31an Gernikarrok salatzen dugun euskal presoen Euskal Herrira lemapean sare Gernika mobilizaziora deitu duela eta herritarrei berri emotea adosten dau udalbatzak. Zeozer esatearen, zeozer esatearen ez komentatzearen, benetan akordio hau balioan ipintzia gure geunke. Guretzako oso importantea da eta sarentzat be importantea esan adostutako testu bat izetie eta adostasunera heldu gara. Guretzat garrantzitsua da giza eskubideetaz gabiz berbaiten eta testuak aldatu egin dira eta badinot literalidadearen kanetik adostasune da importantia da hemen eta benetan gustatuko litzaiguke gai honetan sakontzea eta adostasunera heltzea eta agian egunen batetan udalak bera proposamenak bere kabuz atera ahal izatea giza eskubideen inguruen eta presoen eskubideen inguruen hain zuzen be eta baita be ohitura bihurtzea eta kultura bihurtzea jesartzea bai baten inguruen eta mozino barik partidarioak izan biharrian horrelako gaietan adostutako testuak aurkeztea eta horretan eskertuta zoriondu eta sareri zorionak eman berak lortu daulako. Beraz, proposamen honen aldekoak aho batez onartzen da. Erregu eta galderak. Bueno, beste gauza batzutara hori. Esango duzu erregu eta kexa zarra dala, baina askotan esan izan dugu ohiko osoko bilkurak akabuko eguestenetan izan behar direla, eta ez badira akabuko eguestenetan ez dizela ohiko osoko bilkurak, ez ohikoak izan beharko lirateke, eta landa guztiz be, ohiko osoko bilkura deitun beharko litzateke azkenengo egoaztenetan. Urte honetan ja, 5. bidar uste dutala horrelako egoera baten gauzela, eta akorduen dekot, pasadan urteko abenduako 21 bebai osoko bilkurak euki genduzela, ganera bi euki genduzen. Kontu eda, batzu planak eukitzen dugu zela, eta badinot, adostu badugu ohiko osoko bilkura akabuko eguestenetan ikia, eskatuko dunke holan izetie. Kontu eda, justo pasadan abenduako 21 Santo Tomas egune izen zantan, ipetzan hemen jonen fastidatzearen iguale deitzu dabe, eta klaro, urten bebai, Santo Tomas egunien izetie deitzen dozuen egune, neuretzako fastidio personala da, nire urte betetzea dalako. Eta ja badirez urtebi, eta normalian Bilbon Santo Tomas egunien ospatzen dut, eta pentsa dut, hori baltza batzuk ekartzie, zeholan urrengo urterako ja jakingo duzue, albada urtea zikeran ez izatie, egun honetan, eta horren amaitzen dugunien, banatuko dut ez, eta jango duguz. Zorentzako bai. Hori holan da.
bitxu zehatxik aurreratu dugun. Ez du jakin zure soriziona dienik, benetan sorizionak, da hortik aparte, jaizek, gabonetako jaize dielez, eta gehienak oporretan egongo dielez, gehienak, esan dugu, eurretizez egingo dugu, ze igual planak egongo dire, igual familizi dago esteleko baten, da familizi nire joateko talo. Horregatxik eurreratu da, ez bete, ez beste, deusei bat. Eta gero hortik aparte, Jon, ez da nik ondo bada, nik publiko etxi hori, Joneteko alaba bat bizidana Estados Unidos, estatu batuet. Eta familizi gutxeko dago, eta hoeta 6 badoi alabiene. Eta hori dixen da beste motibo bat aurreratuteko. Da, Joneri eurretizez, uste dut ara joango dela ondo, eta soriziona bebai zuri. Bueno, hurrengoan abiseu. Doble hori baltza emango dutzute eroateko bat alabaina. Zeu zer gizia bada esateko? Bueno, eta moten dugu hemen gauzak sorionak esaten doala, edo urte mugaz doazela. Ze urton 40 urte beteko ziren preso eta ieslari zen eskubideen aldeko taldiek Olentzero eta Mari Domingin kabalgati antolatzen da bela. Eta honeri be, erregalu itzela intzague, ze udal gobernu honek erabaki deu, 40. urte hurrena beteko san honetan, berori antolatzie galaraztie. Benetan oso larritzat jotzen dugu erabaki hau, eta ikusten dugu bi arrazoi edo bi kezka nagusi ekintza honetan edo. Alde batetik, oindala 5 minutu estie paseu preson eskubideen aldeko adierazpen bat onartu duguna, ez dakit, una de cal y otra de arena esaten da gazteleraz, eta alde batetik preson eskubideen aldeko diskursoak edo ez dainik zer zabaltzen duguz, eta beste alde batetik aldarri bardin hori kaletik ezabatu gure dugu. Uste dugu ez dela bapeko erentie. Aurreratu engonaz, arrazoietan, umien aitzakiz erabiliko da, umientzako jai batana. Gogoratuko dut, oindala 40 urte Olentzero jaiosala aldarri bategaz, eta aldarri horri Euskal Preso eta Ieslarizek etxeratzi esala, eta gaur egun arrazoiek hor bertan dauz. Ez da ezer aldatu, egoeri aldatu da, baina preso eta Ieslarizena zoritzarrez bardin jarraitzen deu. Jendartien gehiengo bat aldarri horren alde kokatzen da, eta hori kalien islatu biharrien, ez dakit nun eskute gure dugu. Umietara bueltatute jakin beharko genke umiek diela gogorren hau pairatzen da benak, euren familize zenitartekoak presodek esen umiek suposatzen dut gabonetan inoz baino gehiago falta hori eukiko da biela, eta ez dut bentsetan horrek eureri benetan geizen sufritzen da benari mesederik eitzen dotzien. Oinarte, bentsete representeta edo ikusi dabe zeuren zenitartekoak egun honetan, eta oin hori zebez. Ez benetan, ez bastakit, imaginarioan edo ez dakizelan deitzu, ez gogoan, ez bihotzen, ez inun. Eta bestalde batetik, barriro ikusten dugula, udal hau, herritarran ganetik pasetan, inungo arazo barik. Ez dugu borondaterik ikusten akordizotara heltzeko, iruditzen jaku erabaki hau ordeno imando bat izen dela, hilebetarin hau helaraziako edo jakinaraziako elkarte bateri ez da bela 40 urtean antolatu da ben gauza bat antolatuko, eta iruditzen jaku errespetu falta bat gizesan eragile honekiko. Da, ez da barik salatu gure gendun. Iaia zuk esan dozu guztize, baina, gure planteamentua izen da alde batetik modeloa aldatzie, danok herritar guztizek eraso sentitzeko jai honetan, hori izen da arrazoi nagusiena, ze kejasko jaso doguz, igez saiatu ginen aldaketa bat sortzie,
orain arte egin daben elkartiek ezeban gure, jezarri gara eurekaz eta ezeban gure aldatu ezebez, eta horregaitik aldatu dugu modeloa, eredua. Eta asuntoa da, aldarrikapenak eta politikak leku batean sortu behar dira eta landu behar dira. Lehen egin dugun moduen eta manifestaziora deituko dugu eta joango gara. Baina umien jai baten ez dugu ikusten egon behar direnik aldarrikapenik. Hori da asuntoa. Nik ez dakit ze puntura arte herritardanak eroso sentitzeko gauza batzuk kajoien gorde bide, ez dakit zer dan deserosotasun hori edo hainbeste txirrietan da benzo zer, lehen aipatu dudan moduen, suposatzen da nien jendarteko gehizengoa aldarri horren alde dauela. Igez modeloa edo eredu aldatzen saiatu ziena, zinela, nik dudan jartzen dut, hor bai egon zan komentario bat, eskori banderoli ez teipanik ez da eredue aldatzen saiatzie, eta eurekaz jesarri gara esatie guzurretik oso hurbil dau. Bat, hilebetarin hau dei batez jakinaraziakien ez zuekaz jesarri gure dugu hau eta hau berbaitzeko. Deizei izen zan, eurton zuek ez tozuengo olentzeroa, eta hori eta gero saiatu gara, ez dakit zen mozorro jartzen horreri, eta bai, bilera batein da, eta hori holan da. Baina beste bilera bat deitzute huen, eta beste bilera bat deitzute huen jai batzordien be oso larritzat ikusi zalako hau, eta ulermen batera heltzeko saiakeraz, pasadan eguenien jai batzordi uki gendun, eta bertan, jentiek proposatute erabaki izan barriro be atzera bueltaengo gendula, zuek zuen aldetik, zuen artien, eztabaidatuko zen duela, edo ze posibilidade dauen, edo aukeraren bat dauen, eta lauortzek beran aldetik bardineengo bala. Eta hau dakit, nire jai batzordien parte nazelako. Eta barikuen esan deirik egon, esan inungo borondaterik erakutsi, benetan akordio batera heltzeko eta eredu aldatzeko, eta hori zuen aldetik esan ikusi. Orduen, saiak erakein diela hori aldatzeko, eta eurekaz jesarri gara, nik oso zalantzan ikusten dut. Jesarri da, baina akordio batera heltzie helburu esana ikusitze bilerak zelakoak izen dien, nik neuk zalantzan jartzen dut. Bueno, nik por la parte que me toca, ¿no? Esta izan esatzen da. Ze pasan astiera agertu zen garan bineta bat eta ziok egin de. Demitxegoan PNV-Gorroño. Demitxegoan egun bikoitxetan eitzen debe hau, da bakoitxetan hau esti, eolako bat. Eta zuek esan zuen errespeto falta, nipizte dut hori dalabe bai errespeto falta. Bueno, nire eretxizie edo gure eretxizie, olantxero jaizie dalata. Hogeta lauen. Lehenengo, nortzu dire protagonistak? Hori argi deku, protagonista handizenak umie die. Olantxero da, ilusio handi bet umientzako. Gerriko umientzako da beste herriztan bebai. Nok landu bideu? Nik zo, danon artien. Herribet zeran eraikitzen da, danon artien. Baina, zeran norabide berdinien danok tiretute. Norabide berdinien ez batek alde batera eta besti besterantz. Eta holako binetak eta tara. Guk ez duen, bai, informazioan honok emon dugu, horre binetak eitzeko. Da inor baztertu barik, eta errespetuagaz, esan zu moduen, errespetuagaz. Bueno, nire dekoten informazioa, zue berdineuko dozue, eurtongo formatua da diferentie. Igestikona diferentie. Edo hareniko urtetikona diferentie. Formatoa. Alde batetik dauz, idize gerango debe, oraintxero, idize, beran ibilbidien. Dakizunez, Gerniken bakarri dau, Gernika Lumon bakarri dau, busterri bakar bat. Ze horre desagertzen dauz, bare busterrizek hartungo deu parte. Gero betiko astoa,
eta kirol taldietako ordezkariek joango dire laguntzen, kirol talde desberdinetakoa, eta etzie, olantzero hori entzako etze bat. Umiek eta horra hartzeko olantxerok. Eta amaiera, oinarte izaten zera paselekuen, amaiera dengoziako, hemen, udarotzeko plazan, erregeik esatzen da moduen. Osea, que autoretzen da gestino zuzena, ez subkontrateta edo holan emonda, gestino zuzena. Nire inot, nunda barazua hor? Hori inor aparte iztie da edo inor baztertzie da? Ez? Formato aldatu da eta gestino zuzena egiten da. Ba inor aparte barik eta baztertu barik. Nikola nukusten dut. Eta guzka usamen inor baztertu ez apartetako ez ezerolakorik eitzeko. Da, hau ez da bai da, egon zan, niko garatzen zarreniko legislaturan bebai, eta nik zan, hau gixarte, gure gixarte olakoa dala, da hori argi ukimidule danok, zeni badakitz hemen ordezkari batek, momentu hartan, irizan doztan, ez dutela ine zebe, olentxero egunien presoan arregaziek entzeko, eta loko duzek, ez daiko goratzen basarie batzuk, goratuko zarie. Da nik zan doztan, hau gixarte olakoa dala, da guk ez dule inor baztertzen, da gure dule bakie, da guzek ondo, eta umien jaizedanien, umieri garrantzi edo importantzirik handizena emon, ze beste gauze batzuk eitzeko dau beste leku batzuk eta beste egun batzuk. Baina, ni badakitzela, gizarti zelakoa dan, eta horrek arregazkide bat egongo dire. Baina inor baztertu barik eta respetua inori falte barik. Bueno, Tasion binetea aipatu dozu, eta bai, zuk esan zu moduen bertan jartzen man, egun inparretan preson alde zauzela eta parratan ez, eta antzadan ez arrazoi eukiban, gaur 21 inpar preson alde, zaren aldarrikapena onartzen dugu, eta 24 par, ez. Hori da, errespeto falta handizie. Zuk errespetua, zeu falten amadozu inoriztazu eskatu behar. Seguro goeta bada eta errezoi edeko. Ba, ez teko errezoie, ze ni amen, urte askotan egonaz, eta presoan gaizi egondanien, nire bosketa zelako izendan argi dau. Osea, zu oin errespetuan faltan ona etorteko. Osea, que mesedez, errespetuari ez falteu. Nik etzu falteu, eta ez falteu errespetuari. Da informazio horik espadekuzu, informazio ona espadekuzu, topeu. Da informeu, ona etorri baino hareño. Bale? Nik hemen maiganen jarri duten gauza bakarra da gaur onartuan adierazpen bat, informazio zuzena eta benetakoa, eta 24an preson aldarriz ez talagongo lentzeron, informazio benetako eta zuzena orden informeta banau. Eta jate errespetu falta atzutela iruditzen baiatzu, sentitzen dut, ez da izan nire hori, bai asto pentsetan esan dutena errespetu faltarik danik. Eta lan sentidu batzua sentitzen dut. Dan onartien gauzak erabaki behar diela eta norabide baten tiretu behar diela guztiz ados, eta kasu honetan guztiz kontrakoa hain da. Dinot, arazoa modelo aldaketa bat bazan, eredu aldaketa bat bazan, zikeran be jai batzordera erungo balitz, edo beste tratamiento bat emon baiakon, bastakit, ba igual gauzak beste modu batera ikusiko ziren, eta lehen esan moduen, azkenien be zuek gure izan dozuena edo aldarri horri umien adan egun baten ez egotie izen bada, ez dozuen nire ustez aleginik hori holan izeteko, oza, izen da, kentzen dugu eskubide, ez da izan ditzu. Elkarte batek olentzero berak sortu banien duela 40 urte, olentzero hori ilegala zanien, eureri esker hemen olentzeroa bizitzen duguna, eta egun batetik bestera eskuetatik kendu, eta udalak bere gainartzie, ez dakit, nire hori eriateru itzen ez danon hartien gauzak antolatzea danik, ez ezer. Eta gero formato aldaketena komentan da, idizek niko goratzen dutela beti egon die olentzeron kale jiran. Bueno, bai. Vale, eta gero, kiroltaldiekaz ekintza kulturalak antolatziena, be iruitzeate ez tekola, ez dakit ez dut ulertzen nundik nora doan. Ekintza kultural bat da, talde kultural bateri kentzen jako,
subkontratazioa aipatu dozu, diru laguntza bat subkontratazioa dela lehenengo bider entzuten dutena, kultura talde bateri diru laguntza bat kenduiako eta kirol elkartiri eskatzen jake ekintza kultural bat antolatzeko. Orduen, suposatzen dut, lau hortzekoak oindik aurrera dedikeko diela eskupilotara jolasten edo. Eta umieri garrantzize emotiena aipatzen danien, gogoratu gure dut ume batzuri emote jakiela garrantzize, eta beste batzuri kendu. Hain zuzen be, dispersioa pairatzen daben 10 ume herri honetan, eta Euskal Herrisen 100 eta 100. Orduen, gai politikoak eta umiek ezin die separe, umiek gizarte honen parte die. Eta hor dauz ume horrek. Nik uste da, amaitzu zule, ez dozu entzun nik esan dutena, zeurie bakarrik entzun dozu, esan dozu gaur bakoitia dala eta egize, da beste bat zuten bikoitxie, hori zen da respeto falta, atzea esaten zut, respeto falta handize, ez teko zu informazioa, hartu nu informazioa da segimentu pleno ezberdinetan, da urte desberdinetan, zepazenan, bai egun bakoitz parrak izan edo inparrak izan, bai? Eta nik ez da inundaben arazoa, da atzera esango dut, formatua aldatu da, formatua aldatu egin da, eta inor ez da baztertu, bakarrik etxen da gestino zuzena, eta hori ez da inor aparte izti, niretzako, deolontxeroengo da, beste modelo bategaz, baina inor baztertu barik. Oin, zuk esan nahi dozune, esan dozu, bale, barri dago. Nik ez da inundaben arazoa, benetan nik ez dut gusten. Baina, bueno, zu gusten badozu, gusten dozu, listo. Ni galdera bat, galdera laburre da. Ez da egite gaur bertan erantzuteko modukoa izango dan, edo igual kontu hartzailearen laguntza beharko dugun eta datorren hilerako itxi beharko dugun erantzune. Urtarrilako osoko bilkuran guk komentatu gendun, eta benin gendun berba, TAO zerbitzuak edo OTA zerbitzuak arrastetan dauen zorrari buruz. Momentu horretan, esan gendun, gitxi gora bera, pasadan urtarrilen, 500.000 euroko zorragaz egoala OTA zerbitzua ematen dauen enpresari zorriako zela 500.000 euro, eta gure prebizioak ziren 2015koa kontuten hartunde eta 2016koa ontxe amaituko dan 2016 kontuten hartunde milioara helduko ginela ize. Ez dugu ezer jakin horren inguruen eta jakin gero geunke alde batetik zenbat ordaindu den eta zelan ordaindu badan, eta zenbateko zorra dekogun. Ez da gai bat guri bakarrik okurri duten jakune. Komentarioak dabiz eta herrien zier, jendeak gure dola jakin, zor hori zetan dauen eta zenbat ordaindu dan. Ez da egite oin erantzuteko moduen gauzen edo betokasik datorren osoko bilkurarako txosten bat eskatuko geunke. Ez, bakarrik esan, hori neuztak igule. Ze eurek esan dozkuen zenbaki bat, dagu eskauza doz. Orduen, esan zakuen benetako zenbakize emoteko, ze lehenengo presente benagaz, ez bakarrik ezkinen egon adoz. Behitxu ikusi gendu zen akatz batzuk, orduen gitxi hau zan. Eta horan da guzti be, gu pentsetan du honino gitxi hau dala. Gauz begire, ia euren erantzunez egin da noin. Horretan gauz. Horrengoan ere presente guen zenbaki batzuk eta makinen amortizazio bai presente guen. Da ibana, da kantidadiek eta horrek kanpo egon ziren. Da guk engenun batzar bat, ez da etxo inaz gogoratzen oin segunetan, baina denpora txu da, ude bueltan, udie hasikeran edo ude barzea amaieran, eta esan zangoen zenbaki zehatzak ekarteko, gaur arte. Ez da zenbaki zehatzik. Imaginate dute kontu hartzailetzan egongo dala prebizioaren bat, edo
Zestantzien, milioi bateko zorra erortzen baiaku datorren urteko aurrekontuen ganien, desastre bat izango da, ez dakit. Posible badan, urrengo osoko bilkurarako bai eskatuko neuke alik eta zenbaki zehatzen eukitzea. Aparte hori, dana ez da baidetu bida, ez elitxe zorra izango, ze udaletziek, ota dalata, 119.000 euro, sarrera gutxe de urtaro. Da horre konte bidire, ez da zorra. Baina, bueno, zenbakizek dauzenien, enpresideako zenien, ondo behitxuten nien, kontu hartzaile behitxuko dube, eta orduen, engu du komisioa eta ukusiko dugu zer dauen. Bai, nik galdera pare bat, laburrak eta errazak. Lehenengoa Anari. Labortzua izango da, Ana, eta zuk erantzune badokazu. Oin urte hasieran uste dut izan zala pleno baten, galdetu notzunia asa zelan dagoen, zegoeretan zegoen, eta bueno, abentu da, igual orain izango ustazu datorren astin nigiriko dala, ojala. Baina ez dut ikusten mugimendurik horretan, orduan erantzun zendun, harin bazabiltzela horretan, konpontzen, eta bere ala igiriko zala, eta bueno, barriro dinot abentuan gauz, eta ondino, ez dakit, mugimendurik ez dut ikusten, baina datorren astik irikoa da, 30 baino lehen lau, perfecto. Nik nahiago leuke datorren astien, edo igiritzia, baina momentu honetan, lau langileak zail bakotxati dabiz, apurre begiratzen, manuala dala eta ez dala zer lan egin behar da ben. Pasada, astion, ez pasan astien auki genduen batzar bat, ja gauzak konkretatzeko, zailetko buruekin, eta, bueno, gelditzen jaku bizitatzoren bat egitea, eta ja jentea ordenagailuak eta materiala apur bat ikustea zer fataliakoen bakotxari, apur bat pentsatu gendun simulazioaren bat edo oso zer egitea hor joango dan jenteagaz, ikusteko zer faltako litzateke, eta nik espero dut hainbatetan inen zerbitzua zabaltzea. Da, bueno, gauza holan dau. Simulazioa esan dozunean, gogoratzen dut ikastaro hori egin genuenean Eudel eskutik hortik etorri zalako proposamena, bertan ja zerbitzua ezarreta zeukien hainbat udaletxe prest egon ziren esateko, bueno, irekitzera zoazienak, etorri alzari egurera, eta gure azaretan egon eta ikusi inzitu zer egiten dan, zera mugitzen dan, eta nahi gendun denbora, aukera hori beba dau. Bai, asmoa da beste herri batzuetako zerbitzua ikustera joatea, idazkaria eta horregonko diren 4 pertsona gehi nobe joango naiz, apurret ikusteko zer beharko litzateke ja funtzionamentuan hasteko. Eta, bueno, simulazioa esan dutenien da, eurek lekuan jesartzea eta apurret ikustea, azkenean mai batzuk eta jarleku batzuk dauz bakarrik, eta, bueno, ikuste materiala edo zer behar daren bakotxa funtzionetzen hasteko, baina bai badau asmoa esan dozkuen mugizen bebe zabaldu dela, eta, bueno, igual berton daukaguzan azak ikustea eta bai mugitu, ja. Gauzea da, ja oporra daukaguzuela ganean jentea batzuk porretan joango dira, eta urtarrilean ja mugitzea, eta ja, baina badinotzun, niri gustatuko, neure asmoa bai izango zen urtean honetan amaieran zabaltzea, baina, bueno, beti lusatzen da, giz esan da, eta horregaitik ez da zabaldu, baina, bueno, nik uste dut, eta gure asmoa da datorren urtearen lehenengoan behintzat hasta ja zerbitzuarekin. Eta bigarren eta azkena da, bueno, gabonetako argia direla eta jakin gure geunke, bueno, gogoratzen dut urteak dira, 2007-2008 ebatzean izango zen, horrazieran izan zen, eta udaleko argiak, gabonetako argia dino alokatu egiten ziren, eta bueno, dirutza bazan azkenean aurrekonturako, orduan erabaki gendun erostea, propioak erostea, eta bueno, gaur egun ikusten direzen horrek Gernikako simbologia eta dekozen argi politoiek dekoguz, eta hori izan zen aurrezteko zerarekin, asmoarekin.
Baina, aurton adibidez, ikusi dugu, inbertidu egin dela, ez dakit, alokatu edo erosi zer egin diren, eta irizpidea zeren arabera jarri diren argiak eta leku batzutan, bai, horre, ferialean saturazio bat ikusten da argizena, beste kale batzutan gitxi hau, eta irizpidea zein da argizak ipintzeko zeran, gugan aurbildu dira, merkatarizek eta bestelako jentea, kaleko jentea horren zerarekin, ez dudarekin. Hori argizena erton ez da den gurtie. Igez bebai, harinak urtin bebai, harinako bebai, harinakoen bebai. Ez da izen bat, behitxun bida, ze esatema bost, igual erratuen gonaz. Aprobora bera, leku berdineta ditzen zan. Amengo jardinek, San Juan Ibarren igezez, baina urte bat ere egon ziren, urte bete edo bizen. Bartu mien die, horre jardinek, bai hain dube, teknikoek aldatu indebez, jardinetan da nahi minbiarren. Horre Picasso kalien, imindebez arbolatan. Ze enpresa diferentie da, zeurek eskatu dubez aurrekontuek, eta honek merkia bitzen guan, enpresa honek, eta bera, beste modelo bat indebe. Da horrek Picassoko arbolatan imindebe gehiago, jardinetan minbiarren. Da gero hori Domingo Alegria lehengorre zibilizar igezbe egon zan. Da urtuan hortik aparte, baimin debe hor kalie perpendikulara Domingo Alegretik urtuan duena etxarte eta horre dauzena. Eta gero San Juan Ibarren da pasileko erimin debe zeuzer. Baina kriterizua eurreko urtietako berdine. Bardine. Ikusi bida, zemat urtien nindan, 4 urtien, 5 urtien, edo 6 urtien, ez da, jarrine beti itzen ziren. Da igezbe baien zan, Patzeleku ez, San Juan Ibarra bez, baina Domingo Alegria bai, da honek jardine bai. Da jardinetan gehiago, da hor kalien dauzen arbolatan esan ibini. Hori aldatu du, Zuzak saturazioa, nik ez zein dan saturazioa, baina hori teknikoekin du, benetan holanda. Baina probora bera, antzien, igezko antzien. Da kostu berdine. Oin zenbaki zehatza, ez da izein dan, zehatza esateko neke esango ondo, baina ez da fijo, bamaoz tamasi €1.000 edolakon bat, konsumoa txikize da, ze bobi aldepz dire, eta bestie ipini, eta zaindu, fondiuten dienak eta hori, hileta pikuen, ez da fijo zenbadan zenbakize, bai hori esango jatzue, zenbadan. Esaten badut zenbaki bat, txarto esango dut igual. Argizek beti egon direla badakit Jose Mari. Eta, saturazioa neure gauzia da, neure irizpidea da. Eta igual oker egongo naiz, baina momentu bat eta leku baten ikusten dut, pilo bat, eta gero, eta konzentrata beko tabernatan ganera batez be, eta inguruko kaleetan gero ikusten da pobreago. Baina, nigaz komenta da ben, jenteak da, apur bat, gaboneteko argizik igual beti eukiten da bekutsu hori kontsumora bultzatzeko hori, animatzea merkatal inguruak, eta hain zuzen be, dentak eta dauzen kaleetan dau igual pobreen, horregatik galdetzen nuen. Eta 15.000 euro inguru zanzu, zer da, alokatu egiten dira edo erosi? Alokatu egiten dira, 15.000 euro da hiletardiko gastua gitzi gora bera. Bai. Nire eritxia, herri gehienetan batzutan hor moda bat aliek esan, 2008 behatzen, bermion itxiguen esko nimintzen bape, da beste leguaztutan bez. Bakarniken bai. Eta gabonari antza emoteko. Zeideadeko jentiri ustetan jako, da umetxuri bai. Eta guk horregaz, kostumbreaz jarraitzen dugu, da ni usteot benetan egolixi egueto, elegante dago. Niretzako politxo dago, elegante, eta konsumo bajuegaz. Hileta erdizen, 1.000 eurora ez talego konsumoa. Hori izan dozten teknikoek, holan izango da fijo. Osa, niretzako, dau, ondo, gehiago leku gizetan baleko, hobeto, baina, además, ganera,
hiri guztietan edo herri guztietan beti izaten da zentroan, jenterik izan dabien lekuen. Horren tabernan horrein iminde bez, bai, hor dauzelako tabernak, bai, hori dagoelako zentroan. Beste zabala hoen egon biguan, bai, igual bai. Baina nipizte dut elegante eta ondo dauzela, dago, atraktibo. Horitxo, gabonari antzamoten zen. Bakarrik kogoratu erregu hori 21arena, ez errepikatzeko, eta gero bai pasadan osoko bilkuran eskatu nabezan galdera batzuk, egin nabezan bata puntu moriek ia jeuzi bat ziren, eta zergaitxe jeuzi ziren, edo nun desagertu diren, eta txosnen araudiz, ez zeko prisarik erantzune jasotzeko, baina gogoratzeko bakarrik erantzune itxaroten gauzela. Bueno, gizau ez dago? Baitzik, ondo paseu gamon jaiek, eta zuri ondo amaitxu egune, da zorzionak.